Ja, zer da, esan beharko bazenu, zer da Crack? Diskoa, Diskoa, bai. Bueno, Crack diskoa zati pila batez osaturiko ontzi bat da. Hori nahi nuke pentsatu ez. Zati pila bat diotz, puskatutako zatiak proiektu desberdinetatik jaso ditudanak. Batzuk amua antzezlanerako sortu nituen, pieza batzuk. Gero badira Arkaitz Ganorekin duela urte batzuk egin nuen fruitu arraroak emanaldirako sortu nituen beste kantu batzuk ere. Gero bada emakumezko anonimo batek idatziriko bertso musikatuz eginiko kantu bat ere, eta gero badira beste kantu batzuk nire musikagintza, kantugintza egunerokotik eratorri direnak eta itoitzen bertsio ere hor dago. Beraz dira, pieza desberdinak eta hoietanak batu ditut disko bat egiteko edo ontzi bat egiteko. Eta bueno, alde batetik edo horregatik deitu nion Crack, baina Crack asko daude disko honetan, ez? Pitzadurak, arrailak, erretenak, ahoa, deitzen den kantua zulotxo bat ere badena, eta bueno, hoietanak bildu dira nolabaiteko mosaiko batean, ez? Eta horregatik jarri nion Crack. Gero Crack handi bat gertatu delako gizartean, izan dela pandemiarena, nire bizitzan ere bai, ze pandemia iritsi arte nire ogibide nagusia Europa erdikaldeko zirkuitoan antzinako musika egiten zan, baina Crack hori etorri zanetik, bidaiak galeraz ziren, urtebetez baina gehiago zantzokiak itxita egon dira Europaldean, beraz nire lanbidea pasada hortatik antzerkira eta gero nire kantugintza bihurtu da pixka bat bazterrean zegoen zerbait, agian denbora gehiago hartu du, beraz aldaketa handi bat, erreten bat eta beste aldera pasa naiz edo erretenetik sartu naiz edo horrelako zerbait. Oso ondo.